Walden liburua Henry David Thoreaurena Katakrak argitaletxeak argitaratu du, eta badaukate hildo bat gero eta gehiago landu nahi dutena pixka bat ekologiarekin eta lotua, eta horren barruan Walden liburu klasiko bada hainbat jenderentzako eta hainbat mugimendurentzako oso garrantzitsua izan dena, eta hori itzultzea erabaki zuten, niri eskatu zidaten, eta oso lan polita izan da, eta ni konforma geratu naiz behintzat emaitzarekin, lan asko egin eta gero, eta hitzaurre egile bezala, luxuzko gonbidatu bat eta pertsona eder bat eduki dut ondoan, eta hori izan da Antonio Casado de Arrocha, Waldeni eta Thoreauri buruz asko dakiena, eta liburuari buruzko azalpenak emateko eskatuko dizut orain. Nik zoriondu nahi zaitut, Danele, ze lan oso zaila burutu duzulako, hau klasiko bat da, baina 19. mendean Estatu Batuetako literaturan tontor bat, orduan oso poetikoa da eta aldi berean informazio mota asko erabiltzen du, beraz itzultzaile askorentzat amesgaizto eta berrizu aterazara bizirik eta gainera testuari dagokionez erraz irakurtzen da, oso informatiboa da eta plazerra ematen du irakurtzeak. Liburu hontan kontatzen dena da, labur esan da, Henry David Thoreauk Walden lekuaren ondoan eraiki zuen etxe bat eta bertan 2 urte pasa zituen, eta 2 urte horietako esperientzia edo liburu honetan destilatu zuen, eta iritziak emate ditu gauza pilo bati buruz, deskribatzen du naturaren igaroa edo urtaroen igaroa zein den, eta animalien bidaiak eta animalien soinuak eta abar, baina baita ere ematen dugu pixka bat bere bizitzari buruz eta daukan ikuspegia, eta esan dezakegu izan zela esperimentu politiko bat, bere auzoak esanazteko esperimentu bat. Eta aldi berean, historian oso momentu berezian kokatuta dago, justu industria iraultzailearen aurrean. Adibidez, trenbidea igarotzen, trenbidea jarri zutenean Thoreau bertan zegoen. Beraz, progresoari, aurre bideari, industrializazioari edo kapitalismoari buruzko bere gogoetak oso gaur egunekoak dira oraindik ere. Beraz, beti lotuta dago utopia mugimenduekin, gizarte mugimenduekin eta pentsamendu kritikoarekin.